Eta bat dirudi egonen dira pista ugari. Etxontara sartuta Jende artean gu gaude bila. Nor izango Ote da gure artean dago itzailea. Dena susmagarriak, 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 susmagarriak. Ezin dugu hau jasan. bere herentzia da gure naia. Betetzea patikan, hori da gure intentzio bakarra. Galdu dugu laguna, poltsikoak zituen beteta. Lekoia zurra, dena biraka bere inguruan. Dena susmagarriak, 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 susmagarriak. Az gaitezen, Apunta dituzu esandakoak? Dena libretan du. nondik hasiko gara? Nola zuen izen hildakoak. Koldo Agirre Gomez korteran dio. Herentzia bat jaso berria zuen. Aderazperri horietako bat orduan, Interesgarria. Dena susmagarriak, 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 susmagarriak. Dena susmagarriak, Iker dezagun.